Kaixo Txoriene, eguardion, Zigor Iturrieta. Berdin. Berdin, kedu kautxiko. Zezango zut, zuri ez, izorrai. Eguardion ni bai, baina zuri ez. Berdin. Bueno, eguardion zui bai. Gaur, Gabona, urbil dauzela, eta ez da Gabonetako aztiebe, baina, nik errezeta biralak badie, baina gustau izen jat, aurkitzi errezeta biral bat, Gabonetako lan, sarrera moruan, jarteko modukua. Bai da sarrera bat, lehenko gunean inauen saietzekin, merkia. Vale, dia arrautza bete batzuk, baina, aukiko itxuste otarrainskak, eta zurimia purtsu bat. Bai, ere, zuek ikusten zuen, berrogei minutu, errezta luzea, eta lau osagai. Bai, hori hona zen batzen. Bueno, lau, gatza, ura, bosei... Arrautza, olixua, hortik bai... Zazpi, bagoa zigotzen, bai. Utxikin, einalda. Einalda eta gauza poli-politx gainera. Bera, zeingo ditugu, arrautzadetak otarrainskakin. Ota, eta nola? Azteko arrautzak egosiko ditugu 9 minutuan. Otarrainskak zuritsu eta gorde. Sartagin baten oliba olioa jarriko eta otarrainskek buruak eta azalak kozinauko ditugu. Horrik, kendu eta gero gorputzak kozinauko ditugu berakatzakin batera. Oliba olio hori iragazingo eta gorde. Olixo horrekin, ekilore olixuakin eta arrautzakin maionesa bat ingo, eta gero zurimia, otarrainskak eta arrautza egosian gorringoa ondo txikituko maionesa apur batekin. Arrautzak horrekin beteko, maionesa apur batekin geixau apaindu eta bakoitzan gainean otarrainska bat jarriko. Eta listo. Txura hona. Beraz, ikusten duzun bezala, arrautza joango da, alde batetik egositxa, txasiko gala ura irekiten jarten, eta gero joango da bai, arrautza maonesa eran. Vale, otarrainskak bai, joango dio, otarrainskak betegarri xan, gero joango da otarrainskak gainetik, eta otarrainskak zapore hori edo olixo hori bai joango da maonesian. Beraz, lau osagaitxo die, baina badauka bere gauzia. Berez, arrautzak, nik itxe ditut, behintzat, ura egosten azten danetik, 9 minutu. 9, nik 10ean ditzen ditut. Edo 10ean, nik sartze ditut hori, baina ura hotzian. Bai, ezberdina da, ez daukaz ikusirik ur beroan sartzen baituzue, ero ur hotzetan. Ur hotzetan sartuta, nik normalen, hor, 9, nik etxean 10 egite ditu betik, Eta irakiten hasten da momentutik, ur hotzetik hasten bagara. Ur berotik hasten bagara, hau da, irekiten dagoela, 12-13 minutu behar izango genituzke. Orduan, aldea dago, ur horrek berotzen tardatzen duenean, ja kosinatzen hasten da pixkanaka, ze arrautza berez 30 piku gradutara hasiko zan koagulatzen, eta orduan, tarte horretan, ja, kosinatzen jungo zan, eta zuk irakiten sartzen duzunean, orduan minutuak igo egiten dira. 12 minutuan ero, badakizu. Eta gero hor, gorringoari ze puntu nahi duiezun eman, hor da duela, arrautzak gozaltzeko hoteletan dagoten dira, eta horlako erlojutxu bat aldamenean jartzen dute, eta jan alditzuzu, arrautzak 5 minutuan, 6 minutuan da hori da, zuringoa pixkat egin da, eta, ero egin da, erdi egin da, eta gorringoa gordinik, eta hor puntuan arabera, batzu gustatzen zaie, 5 minutu, 6 minutu, 7 minutu, eta hortik aurrerakoa ja egosi izango zen, ez? Geratu alda pixkat gorriska. Marroia edo berdia daratzen gatzue, geixegi egosi duzu. Grisa, normal, grisaldera ikusten baduzue gaina izaten da, gorringoaren erdialdea gorria, baina gero kanpokaldea eta olain ja grisaldera, hori da pasatu izatela. Eta orduan, guk jarriko itxugu, hementxe 8 arrautza, eta bat gordeko maonesia itxeko. Gero, hone bebai, otarrainskak hasiko gara garbitzen. Batzuk utziko ditugu, garbitxu barik ero ontxe erakutziko zut. Azalekin eta buruekin inbidogu hori olixo bat, eta... Hori maonesa itxeko, zapori izango dut. Gero, honen olixuak hartuko hau zaporia eta horringo gorputzak. Eta gero iragazten dugunean, hor egongo da maonesian gauzia. Baina olio hemendik hasita, dana sustantzia, otarrizka guztien sustantzia hartuko du olio horrek, eta ero maionesa neongo. Horretarako, baztertuko ditugu hementxe gorputzak, eta hementxe buruak eta azalak. Gorputzak gero, batzuk joango die horretarako, eta beste batzuk apaintzeko, beraz, batzuk egositxak, eta beste batzuk plantxan, edo danak plantxan, edo ikusiko. Denbora zelan gabizen. Hori, ostegun birala, eta baita ITV maratoiaren egunak gaurkoa da, telefonoak goizetik JJ daude, eta, Patrilitania arratzaldean uste tokatuko zaigula joateara telefonoa hartzera, eta, zuek aldetu, bestaldean, agian, nirik hartatu izan zait,
nire ahotsa bada nahiko berezi antza, diotenez, ze jende askok nire ahotsa entzuten hauenean, umekin hauenean, burua altzatzen du, sukaldaria. Eta da, horren beste urte nire ahotsa entzuten, eta telefonoz gertatu izan zait, telefono hartzen da, bai, EITB maratoia, zein da, eta hartzen dute, eta, nahi dute ematea diru laguntza ez da izer, gaurko, eta nor zara da, bi aldiz hitz egiten dudanean galdetzen da, Zuitxo horieneko azara, ez da, bai, eta zemuz, da, hementxe gaudet, dirua biltzen, eta esan, egun politia izaten dela gaurkoan, eta bakizuela, hor dago, telefono hor behian jartzen dizun, telefono horretara deitu, eta norbaitek hartuko dizue, famatu pila bat, ez azkenean badaude, hor, esan dezagun, ez diren jente pila bat egoten da telefono hartzen, tartean, Euskal Herriko jente arpegi ezagunak, eta zuen doaitza eman zazue, bakizue aurten, minbiziaren aurkako ikerkuntzarako bideratuko dela lortutako diru guztia. Baina izaten gara, deitu. Nietako izan zen, Juan Salurtian izan zen lehenengo aldixa, eta oso esperientzia politxa gainera, nik pentsetan ez dakit egon ginen ordu bat edo 2 ordu, baina pasau jaten, dana... Bat iken da normalian, bai. Baina segitxuen pasau jaten, osea, segitxuen pasetan da, azkenean hori ez, telefono deia jasotzen, da... Baina, lehenengo kostatzen da sartzea, negoten za, orduri iristen zarat, ez dakizu, eta horre erakusten digute handau, botoi pila bat, eta jotzen dizutenean, botoi honi eman barrizu, guan gure kaskoakin dagoten gara, eta, hemen dauzkazu, ematen digute online horri batzuk, bete behar dituzu, hemen, zenbateko doaitza, nork ematen duen, hor izen, daude, gu protokolo bat jarraitu behar dugu, izen abizenak deitzen digutenak, apuntatzen dira izen abizenak, zenbat ematen duan, kontu korrontea, hor eskatzen direna da, kontu korronteko 20 zenbakiak erabiltzen ditugu, eta telefono bat eta hori da bada espada zerbait ikusten badugu, guk daturen bat gaizki hartu dugula, agian, ez dakit, 20 digito horietako, 20 zenbaki horietako bat gaizki jarri dugula, zuei berriro deitzeko, horretik eskatzen ditugu, eskatzen den guztia, ez nundi deitzen duzuen, telefonoa eta dena, zerbait gaizki hartu baduguk, berriro zuei deitzeko eta argitzeko zer dauen, zertan indugun utza, ez? Hori da eskatzen dana, besterik ez, hori bai, segurua da gainera. Txarteleko zenbakiak ez, behar da, kontu korronteko, digitoak, eta beste aukera batzuk badaude, baita aukera dago, zuek eitea zuen kontura, hor zenbaki badago baita ere, eta transferentzia bat egiten duzue, eta beti esaten duguna. Dago jentea 5 euro ematen duena, beste batzuk 10, eta hortik gora nahi duzuen guztia, eta hortik bera ere bai, aldu zuen guztia ongi etorri izango da. Hori da. Eta eskerrik asko. Hori da. Bai, daintzen da Sabizen danagatik. Bai. Eta gaur hori arrautza dauzkagu. Nik uste dut, etxeetan lehenunean esan, aipatzen nuen eren egon, Euskal Herriko oskailuetan, 185 gazta da, hola. Nik arrautzak esango nuke, 185an. 189an bebai. Nik uste gure etxean arrautza beti egon behar da. Baten batek igual alergia aukiko da, baten batek esago gustauko. Baina arrautza bestela... Ez beti, nik da beti, erosketan zerrenda itera noanean, erosketan hori, beti behiratzen dut arrautza dauden. Hori, behiratu dut, eta gutxienez 2 erdi egon behar diretxean. 2 erdi baino gutxiago badaude, hau da, 4-5 euro, beste 2 erdi bat, beste 2 bat erosten dut, oin beste gauek 10-ekoak ere badaude, 10-eko bat hartzen dut, eta beti, azkenean, hainbat eta hainbat errezetatan, bai egosita ensaladari eta botatzeko, ensaladilla errusiarrai, arrautza estatzeko arraina erodanakoa, tortillak eiteko, arrautza frigituak, budinak. Zuen leusari etxian, nio itxutan hau, bi izatera. Orduan, oporretan horien lagunekin, edo intxe, egoera familiar bat izan dugu da, egon gara momentu baten, 7 pertsona bizitzen etxe berdinean. Eta orduan nik esatera baina, zenbat arrautza? Ale zei izan diot 10 minutu hartzeko, erlojua jarri beharrean hemen, jarri oso 10 minutu. Amai, bestela ale zei izan diot, niko lan, ale zei lan 10 minutu, eta bere lanak konometroa, entrenatzaia da gure kuatx. Hori itzen dago ez? Beste lanek badukan ez, horre goten da, jaten eta hori altzatzen da, txisteak eta kontatzen dituena bera da. Bai, batzuk onak, beste batzuk txarrak. Bai, eta erlojuakin apuntatu besterik ez du, egiten da, hola. Ez da lantxarra. Baina ikasin behar bertako. Esaten dana, ikasin behar.
jaka, hortxe, bizkarra hon eseita, eta hor, David egoten da, David eta Joserra eta Amaia egoten dira barruan montatzen programak, hemendik guk grabatzen dugun guztia, eta Alex da beraien begiakan, azkenean hartu eta hemendik ona, hau da, hemendik ona, berak apuntatzen die, eta beraiek, Alexek apuntatzen duen guztiarekin, badakiten programa nola montatu behar dan, eta hala ere, gero berriro begiratzen dira programa danak ikusi egiten ditugu, eta gainera, mundu badala hau, telebistan. Gainera, txistatxarrak kendu itxe dituzte, pentsa hau... Bai, ez dituzte jartzen? Ez txarrak emititzen dienak, hor egoten die. Pentsa hau batzuk ez dienak emititzen, txelakoak izango dien. Bai, batzutan filtroa jarri behar izaten dute, batzutan gu tartean egon da, hor gainera, nahi eta nahi ez, zuen hobe beharreko, guri filtroa jarri behar zaigu, eta hor beraien lango horra hori da. Gaur, guri zenbat aldiz ikusten gaitu, oin hemen. Gero, 2-3 aldiz hola gutxienez. Ostra, karo, horregatik jubilatu behar da 50 urtekin bera. Ni nekatuta egongo nintzen. Claro. Bueno, arrautzak jarraitzen dut, arrautzak, hor, kirolarien munduan, eta nik askotan entzego, ez ni bakarri zuringoa jaten dut, ze proteina pila bat dukat, ez da koipe pila bat, eta parkatu, bai, egia da, zuringoak, gorringoa baino proteina gehiago dauzka, baina gorringoak 140 dauka proteina dauzka. Orduan, eta egia da zuringoa koipea aldetik eta garbiagoa dela, ze gorringoan daude arrautza duzkan, esango nuke ia koipe guztiak. Baina baita, vitaminak eta gehiago daude, mineralak eta ia denak gorringoan daude. Orduan, ez badaukazu horrelako oso dieta, ez da gizetarako bat, arrautzak jantzazu beldur gabe dana, ze gaina ezberdina da arrautzak horrela egosita jan, hartu zuritu hau eta jan, ero arrautza hauek frigitu eta jan, mahonesa batekin noen jango dugu moduan, egia da arrautzak jateko garbi jan nahi badugu, kalori aldetik eta osasuntxo dela, baina noski, asko aldatzen da, modu batera jan, ero beste batera. Frigituta, hogiakin holan bustita, txof. Patata frigituak aldamenian, patata frigituen gainean, ketxup pixkat. Asko aldatzen da, eta azkenean, hori ez, nik ikuste ditut, zona saltzen dien honek botilak zuringuekin, eta horrek erosten badituz, ez dakit, gero gorringuak imaginatzen dut fabrikatan eta erabiliko dituztela zehozetarako. Baina nik betzatzen dut horrek etxian, eta jendeak erosten dituzula, imaginau, dozena bat, eta bakarrik ez dibiliko zuringuak eta gorringuak eta kentzen, nahi dut imaginatzea ez, azkenean... Ez dakit, erabili... A ber, eta hori aldala, eta gorringo horiek erabili beste prestakuntza batzuetarako, ero izoz gaioan gorde aldira, gorringoak, guke, hemen ingen duen, nola, kroketa esatearen, gorringoak hartu, ogi birrindutan sartu, eta ero izoz gaioan sartu, eta ateratzen dira, hori, gogorrin da, ogi birrinduarekin bilduta, eta gero noizean beinerako, hartu gorringoiek olio bero-berotan frigitzen ditugu, eta geratzen da holako ogi birrindu oskol bat kanpoan, eta barruan gorringoa gordinik, ez? Bai, aprobetxatzeko. Betxu, hemen errezetan buruak eta azala jarri ditugu otarraizkenak, eta buruak aukitzen dago ez, horregatxik, zuk otarraizka batzuk jaten dituzuen holan plantxan ez, xurrupatu itxena dituzu, azkenean hor daukie bere zapore dana. Orduan, plantxan eta itxe dituzuenean, bere buruak eta azala kozinatu, saiatu, holan egurrezko koiara batekin, apurtxo bat burua zapaltzen, sustantzia dana atalatzeko. Eta holan buru desberdinekin ikusten dozue, holan koloriaia aldatzen doiala, usaina be, pena da, zuek etxetik ez antzematia, pila usaina dago hemen itxaski usaina, goxua, oliba olioakin, eta orduan, olixo hau, oliba olio normala izan biherrien, baukiko dau, bai, horretik bota dizute xente, gero baliatzeko mahonez aiteko horrekin. Hori da. Horrekin eta ekilore olioa bebai erabiliko dugu, baina azkenean horrek emongotza sakontasuna. Hor zenbaki batzuk agertzen dira, eta lehenengo agertzen dana, zero ekologikoa izango zen, batea izango den, azke, zelaian eta bizirana, baina ez duela zetan, pentsuak ez dutela zetan ekologikoa izan behar, zeroan ekologikoa izan behar dute jaten duen guztia, eta gaina zelaikoa, bestean zelaikoa jaten du, baina pentsuak ez dute zetan ekologikoak izan behar, bian izango zen, txabola batean, lurrean azten dana, holako pabelloi handi batean, lurrean baina, eta hirua izango zen, kaiolan hasitako oi askoan arrautzak izango zian.
Orduan, bueno, aukeran, beti, ero 0, ero bat, nik etxean 0, ero bat hartzen normalean, eta, bueno, hor, alba da, bertakoa badira. Alba da, azkenean zuen poltsikoan arabera, baina... Baina hemen Patri, askotan esaten da, arrautza batzuk, esan dezagun, ekologikoa gero dozen erdik 2 euro balio, baina 2 eurokin 6 arrautza euskazu, 6 arrautzakin, eta 3 patatakin, patata tortilla ederbakin da, orduan, bueno, beti da, leku batzuetatik, bueno, beste gauza batzuetan, errez gastatzen dugu moduan, baina, bueno, hori, esaten duguna beti, aukera bakotzak, hemen libre da nahi duena egiteko. Eta gaina bakoitzak jakingo dau. Arrautzak, bai, ostutzen, hementxeak endu ditugu. Pipi entzun dut hor da... Bai, hori izan seinalie. Bai. Honek, 3an hauzu motelian jarriko, eta ontsa ingo ditugu hemen gorputzak, baina bai, berakatzak. Zen nahi dautzagu, berakatz zaporia emon desente. Beraz, hemen txasiko gara, hori xafla finetan jartzen, gero, nahi badozue berakatzak bai jarri betegarri moruan, hau da, otarraixak eta aukitzen ditugunean ondo frigitxuta, aukeria da. Baina, bueno, bestela berakatz barik, hori bakotzan arabera. Eta arrautza betiak niri gustatzen gazedie behitu gauza bat. Oso merkia, oso erraixa itxeko, beti holan maonesakin, aguakatiakin bebai gustatzen gat pila bat, egalusiakin. Egalusiakin nik izango nuke da, klasiko handienero beti inen dena, arrautzan gorringuak, gehi egalusia txikituta, eta hori maionesa batekin, nahi dut esan errexena, simplena, egaluse olako lata bat iriki, eta hori maionesarekin, arrautzaren gorringoakin, hori bakarrik, gero hartu bete berriro, eta gero batzutan beste arrautza bat hartu, eta pirrindu iten diozu gainetik lan euri moduan, eta hori izango zen errezena. Eta hori da, betiko klasiko handi bat, zenbat eta zenbat, bueno, lehen gabonetako, egun berezietako zerbait zan. Eta bueno, niko, esan dezagun, tontakeri bat, bada, baina, bueno, bada, sukaldaritzan sartzeko lehen errezeta esanguratzu bat, gaztea zaenean zaten behitu, arrautza beti bat zuen ditu. Modak eta aldatzen joeten di, zaina lehen gabonetako maixak eta izeten ziren honek, otarraixka koktela eta arrautza beteak, eta otarraixak maonesa, eta horrek zaukien osagaixako lan errezetak, saltza larrosa. Horrek zein gabeko erregea saltza larrosa. Saltza larrosa. Ni zenbat saltza larrosa indudan. Eta gero da gauzat oin, juten izenean toki batzutena, ez? Eta oso oikoa da, ez? Pasta ensalada, ero arroz ensala. Eta ja etortzen da, hori, batzutan jartzen dizkizuten, osagaiak, ez? Azpian, pasta arroza eta saltza larrosa. Nik esan du, parkatu, nazita datorria? Zu esatu gustatzen? Ez, nik nahi badio potako diota apur bat. Baina ja ez horrek joten dira eta ja dana nazita daukaten eta jartzen dizut hor plau. Nahi xe dozu eset? Aukera nahi dute gabe, nik oliba-olibarekin eta hori nikua. Ni saltzar larrosa, nahiz, dana zapore, horren zapore dauka. Bai, kendu itxe dutzu. Ensadaia bat horren jaten duzu, eta horren zapore dauka. Hori itxa. Hementxe, berakatza nik jarri gotzat, 4, 5 tal, holan, eta honek olixuak badokizu gogoratu daukola. Otarainxkan zaporia azalana eta buruena, eta ontxe ingo ditugu hori, bueno, plantxanen frigitxu, berakatzekin batera. Hau nahi badozue adin erara eitxia. Otarrainxara daukotzu aukeria egosteko, gero surimi makiltxuekin bisa batera ondo mosteko, eta maonesa adin batekin eitxeko. Dauzulan, zukin zinuen bat, aguakatiakin olan maonesa antzerak aguak desaltzakin, horrekin jartzia olan, apur bat harinaua. Hau azkenian, bueno, holan, ekitaldi berezitarako esan dugu, gabonak urbilda euskagula, bueno, holako baten eitzeko. Oso ondo. Eta hone bai, badoiaz, ja, bueno, euren koloria hartzen. Hemen, arrautzekin bukatzeko, Patri, betiko... Arrautzekin bukatzeko nik zalantza bukat. Ez, nik potako izu zalantza. Ze hori askotan entzuten da. Zer izan zen lehenengo, arrautzer oioa? Hori zenbat aldiz entzuten da? A ber... Jangoikoa. Hori ez da odemuz, ez gezurra. Hori ez da esan izan. Zu ateua zarelako, baina ni kristauan azta. Ja, baina, bueno, eta ze izan zan. Etor esan da, holan primin zan, da mundua sortu zan. Ez, eta animalia eta guztiak. Bai. Bueno, hori teorietako bada, gero eta jente gutxeo jarraitzen duena, baina hor, arrautza eta hor batzuena, ez? Oioa, ez? Arrautza. Bueno, azkenean nik entzun duan da, arrautza izan, Batean batek badaki, heldu da irizpiden batera?
Egon konklusio evoluzioa batera. sortutako genen mutazio bat egon zen, arrautza bat ez dakit nundik atarako zen, eta arrautza horretatik oio bat atarako zen. Horrelako zerbait izan behar izan du. Nik ontan ez naiz aitu. Dinosaurio bat izango zen baina. Dinosaurio bat izango zen baina. Bueno, a ber, oioak dinosaurioen horti datoz, orduan, Orduan galdera da, zei izan zen lehenengo, arrautza edo dinosaurioa. Baina dinosaurioak nundi sortu ziren lehenengoak? Arrautza edo dinosaurio hori galdera, bai hori. Hori izan dut. Ez dakigu, arrautza, baina arrautza. Guk usteu arrautza izango zara. Eta bestela, idatzia, txorienabildua.eus, eta zuen, erantzuna edo zein uste duzuen dela. Bai, hementxe. Egin da. Eta nik naukan zalantza, arrautzana, da. Zelan zuritzen da, oberen, arrautz egosi bat, zeniri batzuk urteten gat, poli-politiak, eta zuei etxean ziur baietu, bai? Gatza asko botata, hemen. Gatza asko botata? Asko botata, gatza beldur gabe. Ez ni batzutan oso politxak ataraten gat, holandanak, zakizu lixu-lixuak, zuritxak, eta beste batzutan, ama... Bueno, hor bakizu, daukate zuntz bat, membrana fin bat, oskola eta arrautzan bitartean, eta hor trukua da hori hartzea. Guk, ni beti, sukaldean eta guri erakutsi ziguten, gatz asko, baina gatza eskuka bota, gero ur hori ez du ezertarako erabiliko. Eta eskuka bategaz gatzanak, horrekin bai egiten dena, ondo hobeto zuritzen dela. Gero, bai erakutsi ziguten, ospina botatzea. Ospina bota, zetako botatzen da, momentu batean hor, egosten dauden arrautzoietako bati oskola apurtzen bazaio, hor hartu eta egiten dena da azidoak, ospinan azidoak ez dio usten zuringo horri horren beste ateratzen. Bestela, atera egiten da eta ero hemen geratuko litzaiguke flotatzen ero zuringo hori. Bainik, egia da ospin ez dio botatzen inoz, baina bai gatza desente eta hori, aurrotzetik hasita, gero irakiten duenean, gero ostu zeituan, mosteko egosketa hori, urrotzakin, eta nik urrotzetan bertan hartu, eta klak, eta ero zuringoa hemen, sala hemen botatzen juten, naiz? Oso, no? Baina, bueno, niretzako gatzanak funtzionatzen du. Funtzionako, espau. Hementxe, gure olixua, hemen otarrainxkan zapore kontzentratua da dana dauena, utziko buesten gero maonez gehitzeko, eta bitartean joango gara, bai, arrautzak zuritzen, bai, hau txikitzen. Lehenengo, hau, bai, utziko osten, eta joan gara, honek zuritzen. Orduan, nik, etxen itxotena, kolpetxo txikitxo bat, eta holan, zulatzu bat edatzen danean. Bai, hori, zalantza hori izan. Ez que holan... Holan indosuna da, ja, krak. A ber, zenia eta jako nobeto. Ez da, a ber, baina gatza ez badiozu bota, gatz gutxi bota badiozu, ez badiozu bota, zaila egiten da. Eta hemen inberdezuna, membrana. Zetxarto zoio zen iturrieta... Membrana, betu, heldu dio. Bai, broma zen. Ikusten diozu? Txak, hor, sartu, eta oin, atzamarrakin poliki, geruza, ero, zuntz fin hori, hortik tiraka, baina probatu hori, gatza botatzen beldur gabe, eta horrekin, normalean, erraxago zuritzen dira, Betxu, zelako, politxataraten bat, hau, betxu. Lixua. Oso ondo. Honekin suerte auki dugu. Igual platertxo baten jarriko ditxugu. Bai. Egongo gara gu honek zuritzen. Eta edorriko gara bueltan jadanak zuritxuta aukitzen dugunean. Bixun artean, motzago izango da, ez? 3 minutu. Hartu denbora. Bueno, hementxe dauzkau gure otarrainxak egositxa, zurimi makiltxoak bai, inditxu guk, arrautzak, ondo zuritxuta, eta olixua, osten. Orduan, ontsin bideguna da, betegarrixa, ze gauzia da, hori ez, arrautzak moztuko ditxugula, hemendik erditxik, gorringuak, ona joengo die, lan ondo zapalduko ditxugula, eta gero, betegarrixak, joengo diela, hemen, joiara batekin, gainien. Batzu guztetan gake bakarrik hementxe jartzia zuruen. Mendian. Ninaz, hori, mendizalea, bai. Erabat. Ikusi mendizaleak. Erabat. Eta orduan, hori, joango gara, txikitzen behitxu hau batara da, apurtxo bat, kaskarragoa. Bueno, baina, a ber, horregatik ez da pasatzen ezer, Bota ez da inber. Txulaldetik, ondo maionesakin, ondo igurtzi gainetik. Ez dutzu bronka botako, lasai. Hori kasi usu, urrengoan gatz gehiago botata kusiko zu. Ondo atarako. Bueno, surimia aipatu du, guk ez dugu egin surimia. Ez dugu egin. Egin alko genuke, badaude errezetak etxean surimia egiteko. Bakizun nire lagun batei, badago lan marka ezagun bat honen da, eta gonbidatu sotzian, Japonia da,
eta han olako itxasontzi batera, eta han bertan zera itzen zauen ikastera. Itxasuan bertan, nola momentuan arraina hartu, eta... Hori guztoko jaten niri, Bai, bazkenean zurimia da, arrain freskoen pasta bat egiten dana, hor botatzen zaiola, beste almidoia, garrautza, eta egiten dute nasketa bat, eta hau da, 1115 urtean dago lehenengo idatzia surimian inguruan, Japonian, eta azkenean surimiak esan nahi du hori, aragi xeatua, ez? Baina arraiana izaten dana, eta hor, bueno, gaur egun saltzen dituztenak eta asko hor kalidadian arabera beba daude. Presionara asko janari prozesatua dira. Eta hor botatzen dizkiotenak, bai, zerbait arraia badaukate, baina beste gauza pila bat ere horren onuragarriak. Baina badao surimi ona ere badao, ez? Eta hor, bueno, egia esan, ez da merkea, surimi ona, erostea ez da merkea, baina aldea dao kalidadean batetik eta bestera. Eta gaian, Japonian, gero lagun horre kontauzo estan, da harritxuz estan pila bat, hemen asko erlazionatzen dugu hori arrainakin eta plater gazisekinetan, daukiela apur bat, sosu haua, esatekotan, eta hanguak balixo dagoela bebai gozuak itxeko. Postre egiten dituzte horrekin, Izango zen tortilla bat bezala, hau da, zaporen neutrua daukonak, eta gero gozua jartu dut zila. Orduan, nik holan imaginauta, ez dakit ez tan grasixa ahondirik egin, baina, frauiko. Seguro bai, ez eta goxo, egin bandute eta seguro funtzionatzen duela. Bueno, nik lagun batek zurimia kontua baina aipatu dugula, nik ez da izan, arraian kontuan, ez da umeak, eta bai, arraia, eta nik arraia, astean behin, ez da izan, da gero baita txaka eta sartzen die. Txaka umiei, Zurimia, sartzen diet, eta zurimia arrain moduan. Bale, bai, arrain prozedentzia duka, arrainetia dator, baina ezin dugu kontatu arraia ematen dugula moduan, zurimia ematen. Hori da, esaten duzu moduan, aragisa, ez? Astian bi aldiz hartu bidala, eta jartu duzuan txoixua plantxan. Ez, igual aragisa plantxan, txala, edo iasko paparra biharrean, ez? Azkenean, berdina izango zen. Prozedura berdina da hori da, azkenean bai, zu jartzen mozu txorixua, erolako zerbait, bai, aragia badauka, baina beste gauza pila bat ere bai, eta ez dut esan nahi, txorixua txartu dani. Baina ezin dugula hartu, hori, astean hartu beharreko, ero egunean hartu beharreko proteina neurri moduan hori, ez? Xerrak, ero aragia, txerri aragia, oiaskua, indio jarra, ero nahi duguna, ez? Aukeran, prozesatu barik, hobeto dalako, jatea, bera naturalian, ez? Eta noizian behin, txorixuak eta hori, bai, sartu, eltzekarietan da hori, baina horreia noizian behin. Ez da, egunero jateko zerbait. Ogitartekoan gure umiai, astean 2-3 egunetan, urdai azpiko egozia, txorixua, saltxitxoia, olakoak urdai azpikoa sartzen dizkigu. Horre, beti bezala, kalidadean arabera, ona daude, eta, erki jaten dituzte. Onak eta esainonak. Bai, baina, ona da. Ez dute hemen nik txoixoan kontra, ez nik txoixoa gustatzen zait. Ni bebai pila bat. Eta otarrenxek bebai horregatxik batzuk utzeko itxuetolan osorik, eta gero betetza itxugunean, holan igual gainean jarrek, ez dakit sotzik daukagu, baina aukitzen bai itxugu, aukria da. Bai, bestela erdia holan, segun betegarria nolako malu, ez da nolako ateatzen den, sartu bultzain da, ero gainean olan kresta bat izango azan moduan, gangarra izango azan, oiarran kangarra ero izango azan moduan. Eta gero, surimi espakatzu gustatzen, ze badau jendiak, niak horatzen azigorrekin txabela errezeta bat, gure jefe, boss, inigona, surimi makiltxuak zeramana, eta zuk etzinula erabiliko, beraz, hori, etzinula. Baina veganoa zalako. Egun, tokatu zitzaigun, egun vegano batean, eta bestela horreatik enuen jarri, bestela sartu, gehiago esango dizut, etxean, hemen sobratu zana, etxera manuen, eta etxean izozgailuan neuzkan, ez da zegatik, horako surimia neukan. Eta esan nuen, betxo, inigo nahi duen, eta esan, goxua, ez da, gure etxean ez du izut esango ez du dala erabiltzen, urtean 2-3 aldiz erabiliko dut, ez da, txorienen erabilitzen izan duelako agian zerbait egiteko, eta etxean bukatu du, eta etxean badago, noizean behin izozgailua ostutzen jun behar da, ze hori oitxura hori hartu behar da, ze ni etxean pilatu izazkit izozgailuan gauzak, eta nahi itxu sartu gehiago, eta tokirik ez daukat.
Bai, eta Erosi nosia beharko mehin dut bida beste bat. olako... Bai, garbiketak egin behar. Ustu biharrian beste izozkailu bat erosi. Ez, baina, adame txikia da. Ez da emaitza Nik oso sinatzen ona, dudan guztiedako, Patri, Bai. txikia da. Oin bertan, behitu, duela aste betera hasi nintzen ja barraskiloak eta prestatzen. Ni barraskiloak egite ditut, baina aurten 6 familientzako tokatu zaizkit, eitea. Eta gau, juten ez, ero eraman ite ditut, ero izozgailuan gordetzen noi, izoztuta, holako taper txikitan, ez daukat okirik. Ez daukat, eta hasi naiz, eskatu diatenei, berai eramaten, ez daukat, nun gorde, gure izozgailua egia da, oskailua da, gure 3 laurden da laurden bat, izozgailua erolako bat, eta txiki geratzen zen, beste bat erosi bat. Baitxu, nik badakitzu etxiak eta nabilela hori ikusten erosteko eta bat ponintzen ikustera. Etxiak bat baino gehiago, bi erosiko itxuzu. Ez, etxiak bat, ez desberdinak ikusten erosteko. Ez dut aukeratu ondiokan gehien gustatzen gatena. Eta orduan, ikusinaben bada, erakutziko zu trasterua da nik erakutzi dazu. Eta zaukan trasteruan, olako arkoi bat, kongeladoria, oza, izozgailua, baina haundixa. Eta utzik gero beteta. Utzik zauen. Nik izan nahi, honek, igual aukiko dau, igual arrantzaile izango da, edo lagunen bat, edo, aman taperrak edo gordeketzako, leku ona. Ontsin gau, honesi, orduan, arrautza. Hemen jarriko, olixu hau. Ja, daukana, sustantzi guztia, sustantzia dagoela. Bai, ekilore olioana bai, jarriko zau. 40 mililitrotxo edo, gehiago. Erogero botatzen jun, hartzen dizu neinean. Horaxe, gatzapurtxo bat. Zer? Eta? Uspinik, gero, botako dizu? Gero? Gero botako tzat. Eta orduan... Eta hemen bakizuen nahi izan ezkero, arrautza beharrean, arrautzai alergiara norbaite baldima dio, esnea horrela, holako neurri bat jartzen baduzue, berdin, maionesa bat ikia badukozula, hainbat aldiz indu txorienen, ez dizu hemen berri erakutziko, egingo du beste eren batean, baina berdin iken dala, hori gaur holako eskola eta fabriketan da, jende askori ematen zein tokietan, arrautza erabili beharrean, esnearekin egiten da, eta hor ja, bakizu, salmonelarik ez dala egongo hor, inundik inora ez, arrautzarik ez dugu erabili, eta bestela beti erabiltzen da, arrautza hautzean, ero pasterizatua, eta alde hortatik ez dagoten arriskurik, Ez dagoten, ontsu batako ospina, kutu bat. Bai, ikututxo bat. Osondo. Eta ero izango da, batuko duena betegarri guztiaz. Horrela ikusita, niko, etorri zen lehen saltza rosak gora eta saltza rosa bere egon gara, bitu. Egisa da badaukala. Horren itxura dauka baina horrek, Arkoieratxo bat hartukot. Haudan hartzeko. Birziklatzeko. Bai. Haudan aguk aprobetxatzia bia dugu. Eta ontxe. Nahazterakuan, una barrura. Koiar handi bat, ero txikiak moldatzen zara? Holan, txikixekin moldatzen az. Apurtxo bat utziko, ze gero guztauko jaku bat, zeo hartu da... Gainean jartzeko? Apaintzeko edo. Oso, ondo. Guk surimiakin bukatzeko eta Euskal Herrian badaukagu soikoa dan zerbait, eta surimiakin egiten dara, hori gula dira, largoi da margarren amarkadan ateraziela, angulan, kako txartean ordezko moduan, ero, eta, nik lagun bat izan nuen, horrela badauko enpresa ezagun bat gulak eta itxe dituena, han lanian, hainbat urtean, da, arek kontatzen zizkian ez, nola, surimia lehen aldi zentzunean, berak nola iten zan, eta han iten zutela, eta, interesgarria, eta, esaten duena, gulak ez dira angulak, baina, badira beste aukera ekonomiko bat, noski, angulak, sasoi hauetan dauden presioetan, antzeko zerbait, azkenean, angulak zenen zaporea daukate. Baratxuria eta oliba. Zaporea horrena daukate. Eta kaiena. Eta pipermina botatzen bai ez, baina zaporea horrena daukate. Ez daukate, bereiek zaporea ez daukate, testura da, batez testura ezberdina da, eta gero lako saltxa pixka bat egiten zaio moduan, eta, egin duen hemen froga bat hemen, duela 3-4 urtero, gulak versus angulak. Eta zeinek erabazi zauen? Presioan angulak, zaporean ere angulak, testuran ere angulak, eta merkeago gulak. Beitu. Hemen txe, ez dakit honek
egalusienak edo honek, onduan jarri, ez dakit zeinek irabaziko zaben, baina honek oso goxua dauz, arrautza beti jarri dotzagu gure betegarria alde batetik, gure maonesa, otarrainxekin einjakoak, eta otarrainxka gainetik. Beraz, hauek dira gure arrautza beteak. Gangar eta guzti. Hoi da. Honek beteko ditugu, kamaratik kanpo. Hauen mokaukoak izango dio zer, Patri? Noski, dana barrura. Bazen? Haua bete baino lehen, esan zuk zein biozun. Nik, arrautzakin jarraituko dut, baina, berenjenak, tomatia, tartean, da, holan, ogiakin txof-txof jateko zerbait. Zego xua. Gure lankide Alesek galdetzen ditea ni ere nastu naizen egunez, da ez, egingo dut horrelako alberginia eta tomate krema bat arrautzekin, eta probatzen duzunean, atzamarrak ere, amarrak, txupaten goituzu. Bai, eta ea konfunditzen zabizen astelen veganoekin, baina ez. Gaur, arrautzak. ostegun birala dira, beraz, errezeta babai internetik atara duzu. Eta egunekoen birala ikusiko zu, eta gainera oso erraza egiten, eta azkar-azkarringo duguna. Oso ondo. Kipula txikitu eta pipermin punta batekin erregosten jarri. Sardezka batekin alberginia zulatu eta baratxuariarekin. Eta eskaiakin batera labean sartu aluminioz. Estalita 45 minutuz 200 gradutara. Kipula inda dagoenean tomatea gehitu. Jarraian tomate kontzentratua. Honi botako digu alberginia zurituta eta birrinduta baratxuriaren haragia eta erregozita dagoenean dena hartu eta botako ditu arrautzatzu bertan kraskatu, tapa jarri eta gero ogi puska batekin, sardezkarekin nahi duzuen moduan jan. Orduan. Hemen nahi izan ezkero errezeta honi arrautzak kraskatu eta nik urdai azpiko xerra batzuk ere jarriko nizkioke aukera moduan. Zergatik ez? Bai, aukera bada, baina errezeta... Batek salto egin dago hortik. Alez, errezeta hau nik hartu dut, sarean hartu dut, eta egiten dut, beraiek egiten duten modu berdinean. Errespetatu inbida. Eta, sareak aktualitatea dira, eta guk aktualitateko notizi bat komentauko dugu. Azkenean, badakizu, Espainia mailan, Europan baino ordu geixa usatzen dira lanien, baina produktibitate gutxi hau dau. Hau da, Europan gutxi hau itxen da lan, eta geixa hau ekoizten da. Nola izan leke posible. Gaina, zientzilariek egin daue azterketa bat, eta homo sapiensak, hau da, gu, alegia, esan daue ez garela gai 8 ordu jarraian arreta mantentzeko. Edo lan berdin baten arreta ondo mantentzeko. Ez 8 ordu du denpora guztian. Asko da. Gainera, esan daue ez 8 ordu, bakarrik. 20 minutu bez. Hori zeta generazio berria, izango da. Hori da, pantaiakin da, pantaiakin egon guztia daudenak, horiek ez da... Horrek ez egoz. Ez dakit, baina. Hori izango da, baina, egisa da, ordu askotan lan itxiak, gaixotasun kronikotan eta arna sartzekotan, badaukala zerikusi xa. Hau da, kronikoan, oso lotuta dauela. Eriotzak eta sortze itxula, infekzioak, diabetesak, lanak. Baina, lan ezaltzan osasuna. Lan asko itxiak. Lan asko itxiak. Eta hori, indago azterketa bat, inleikela lan berdina, ordu gutxi hautan soldata berdina mantenduz. Orduan nik hori lana interesatzen jat. Zientzilari batzuk ez da, guk esan dugula. Zuk eta nik esango genuke, parrengo zuten dena. Zientzilari batibuek esan dutenez, hori mesatara doa. Zuk pentsau, estres gutxi hau, familia gehiago ikusi, soldata berdina da, produkzioa bebai, haunditzen bada, norek itxin dago hor galdu? Patri, horren eskura, hau labera sartu behar dut lehenengo, baratxuria ikusi duzu, olako mosketa batean, gatz pixka bat, olio txorrota bat, honei bebai, inditu dana, berenjenak hartu eta sardezka batekin zulatu, eskai adarba jarriko dut hemen, eta hau, aluminio paperarekin bildu, eta esan dakoa, labia 200 gradutara daukat, eta 45 minutu ordu bete inguru bitartean labera sartuko. Oso, no? Nik sukaldari pilo bat entzut ditu guk lan ailegin duen, 16 ordu, 15 ordu guztia. Pandemia eta gero, pila bat konturatu ziren, batzu esate zuten. Nire seme nagusiarekin 2 hilabete hauetan pasatu ditut, nire bizitza guztian pasatu ditudan, baino ordu gehiago.
Eta hortik aurrera zizien pixka, ordutegiak eta errespetatzen, eta ordu gutxietan lan egiten. Aldatzen, batzu bai. Eta nik uste txipa aldatzeko, berandu ez dala inoiz. Orduan horre gauzak, bueno, baina zintzileriak esaten bote zerbait. Bai. Patri, zu sartu duzu hau? Si. Haien, Zer da? Telebistako Aztu izaizu? Telebistako magia. Hala! Hau da, gure labia bai jakin. Bueno, horrek pasatu dituzte. Gure 200 gradutara. Orduak baino gehiago, mozan. Hor, kontu kontari hongaren denbora guztian, behitu nola geratu da. Bueno, hemen, nik oiningo duana da, hori utziko pixkat, ze azala zuritu inbarriot, epeltzen utzikut, eta ingo tomate hau laukita moztu, eta kipula honekin hemen erreosten jarriko. Ba, Euskal Rixa espagatzu gustatzen, hemen 40 ordu sartzen diolan media moduan, Danimarkan 32, eta Herbeheretan 29. Ordu hastien. Hastian. Berez, bueno, ez da utxarto, gaina zientzilariak zuk esaten dozuna, ez? Guri, ez tozko ekasurik itxen, baina zientziak onako esaten dau. Geroz eta gutxiau lan ein, soriontsu hau azara. Hala! Nik hori, inkesta bat egin dauela, 75.000 pertsonen artean. Nik esango notzun, ez egin inkestarik, ez da ubier, nik esango zut. Eta zientzilarien ondorioa, ez inkesta honena, argia da. Irakurrik batzut, baina testualki horan, hitzezit. Soriontasunaren gakoa, gutxiago lan egitean eta gehiago kobratzean dago. Ados nau. Amen. Zeran. Zer religio da hori, ni religio horretakoa naiz urduan. Bai, ez da. Zeran izango zinen, mondosoak esango zaben berdia, gutxiago lan, eta gehiago kobrau. Baina, Patri, bakizu, gaur egun daukaguna, hau, 8 ordu lan, 8 ordu txekoendako 8 ordu lo, hau lortzeko bere garaian borroka handiak behar izan ziren. Eta horren kontra zeuden, esaten zuten, 8 ordukin ezingo da, atara behar dana, eta ez da izan. Eta ikusi da, ez dala horrela, ez? Orduan, bueno, nik ez dakit, nik formula ez dakit zein den, benetan, baina argi da ona, Googleen hosteleitza munduan ezagutu genuena ez dala, eta hori, bueno, sukaldari asko konturatu dira, eta gaur egun ja moldatu dituzte, eta 8 ordu egiten dituzte, zerbizio bat eman bakarrik, huerdikoa, ero txandaka egin bestela. Jota, gaur egun kontsultoriatan eta egoten dien ordutegiak, nik badaukat lagun bat kontsultorien itzen dagoen aldan, eta hori egunez isa ez da atalaten, eta ez neguan, udan be, hori, bueno. Ordu txikitan ataratzen da beti. Atzo mendira jo nintzen, arratzaldean hemendik atarata ero, eta horra, atxartetik polpolera bidean, aurkutin nintzen, Elorrioko neska batekin, eta bera arkitektua da, eta berak ez da du nik, bueno, autonomoa naiz, etxean egiten dut, etxetik egiten duen lan, obran egotea eta askotan tokatzen zei, baina, bueno, nik moldatzen ditu nire orduak, eta nik... Malgua da. Malgua, bai, eta, bihar goizean nahi du dala joan mendira, ez da izan, goizaldeko ordua eta karte, geratzen izakian, ordenagailu aurrean lanian, aurrengo gunean, eta batzutan, ningo ditut, 8 ordu, beste batzutan 3, beste batzutan 4, baina, bueno... Umiek esposo ukitzen bero ez edo, espadaukot zuen, holan, hau da, erantzun gizuna bakarrik, zurekiko bada. Bai, hori da, bai. Bueno, betikoa da, hori da, plangintza. Plangintza nik beti esatot, bizitza nirea Tetris bada. Eta nik bikoteai beti esatea, ze plan daukagu? Eta ni lasei moldatuko naizela nire ordu, niretzako denborak, eta berai berdinen, beretzako denbora ateratzeko, ez da git, ero bueltat emateko, ero sofan botate egoteko. Edo bakarrik egoten, nik betxu, nire amak beti ez dakit, gu ikastolara joaten baginen 9 eta esnatzen ginen 8, pentsau, nire ama esnatzen zen 6 da ez duzu, baina zetako, eta nire amak beti esaten zen bakarrik egoteko eta isiltasunian egoteko. Berak hori gutxik izan ginen eta pila bat apresetzen zaurako. Orduan, bera ibiltzen zen hor, bere kafesniakin, edo, ez dakit, irakurtzen, edo horan bakarrik, irrati xentzuten, edo isiltasunian. Nik onartzen dut etxean baskari afariak, bueno, eskolan daudenean ez, baina bestela beti diela dano batera. Baina gozaria, gustatzen zain, ni bakarrik egotea. Baina, bueno, gure kontuak. Hau, hemen erregosten, bien bitartean ingo duana, zuritu alberginia, eta ingo duana hemendik, gero txiki moztuko dut, eta hemengo, bitu, guztu zau, akne... Grano guzti hauek, hemen botako ditu, eta hauek gero sardexkatekin pixka zapalduko ditu. Baina esan dako, utzi dezagun hau ondo erregosten,
zuritzen gure alberginiak, gero txikituko ditugu, eta gero izango da, dana nahastu hemen, baratxuria, alberginiak eta dana, eta gero arrautza batzuk kraskatu, eta tomate kontzentratu. Ez que naiz kontzentratzen. Itxura ona. 20 minutu ezin jon, gauza bat. Zago xua. Pixka falta zaio, Baina, bueno, azalduko zuen zer du lehen tomatea egin da, tomate kontzentratu bota diogu, ondo nahastu dugu, gero berenjenak eta ondo zuritu, hor baratxuriakin hasi, birrinduta dana ona sartu dugu, eta gero, eta piperbeltz puntuan jarri ondoren, nik... Eta gero, bai ala bai, ezinbestekoa, ogia, Bai, nik uste dut olako hau ogiarekin. Bueno, gaina tipoa, ikusten zaio ogia hartzen du, eta horrela bustitzen holan rok. Bai, baina gero, ahora esartzen duen zatia ez da berdina. Hor trampa egiten du olako ogi zati pusketa handi batekin, da gero sartzen duena hola txikiagoa da, eta gero beti egiten du holan, bukatzen. Reseta guztietan holan egiten du, beti, bai. Behin baino horietan ikusi zizkiot, egia da, reseta interesgarria dauzkala, tipo horrek. Bai. Bueno, hemen, basarete holan pixkate, zeizuena gustatzen holan pixkat utxi egin da, ni horren arazoi ez daukadan ez. Ni gusta. Jak, horrela, perrexia pixka bat. Oda, xaxuka bezala holan antzerakoa, ez? Bai, baina hori. Osagai desberdina da piper bari, baina kontzeptua. Honekin, sasukan kontu honekin, datorren astean ningo izu beste bat, oiasko bolakin eta horrela. Dira olako bi baserritar, hau, Santo Tomas eguneako egin behar dut. Iraniarrak ero eta oso parregarria dira, eta, bueno, barrez eta hori ingo izuet. Eta hau da, gure tomate eta berenjena saltza arrautzekin. Hemen utziko du. Sardeska eta ogia, ez? Sardeska. Venga, purtu. Uste izu. Eskerrik asko. Miau. A ber, gero, ze esaten duen gure basurtetxuak? No sozua. Ona. Holan pistotxo bat. Bai. Ez? Antzekoa da. Bai, piperrik eta estigo bota, baina bestela, antzekoa. Eta honekin, ostegun biraden egun hau bukatuta. Eta bihar, ostirala, etorri txorienera. Agur! Bere.